Cuando pides Telepizza, solo quieres que llegue Telepizza. Se acabó la espera. Ahora te llevamos la nueva pizza tres pisos por 7,95. Bueno, Asier Santanarekin, gaur garaipena Atletico Madriden aurka bat eta huts. Bai, bueno, gustora alde hortatik, motiz oriondu, gaur partidu zaila zan, egizan taldea bainik egun Atletico Madridek ze joko zertzen gogon jokun, nik uste partiduren zati nagusi baten gainetik izan gehala, aukera sorta hon bat lortu deu, gol bat lortu deu, eta gaina ez deu goli jaso, baina gustora alde hortatik. Gainera taldearen jokoa ondoa izan da, atzean ez ditu aukerarik utzi arerioari eta goian ba, joko kombinatiboa eta aukera asko izan dituzte. Ba, azken alde honetan egizan joko ze ondo gaude, taldeak fede asko dugu erakusten du egiten duenean, baina bueno, ba, balientea da, saiatzen da, alde hortatik badakigu zein behar deun, eta egizan ba, bueno, aukerak izan ditugu eta bueno, orduan horre izan da emaitz ez da. Bueno, aurrea behitea hor deu, beste aukera bat izango dugu rengo asten, baina bueno, gaurkoa egizan gustora egoteko partidua izan da, eta alde hortatik ba, bueno, berriro ere ba, zoriontzeko moduan gaude.
urrengo astean, Madrid, Valdebebasen, Real Madrizeren aurka, garipen honekin gainea ja, taldeak lortu du matematikoki salbatzia, baina jokoa onarekin jarritzea eta formazioarekin jarritzea, ez da? Bai, azkenengo bat gure helburu zein den, pausotxo bat aurrera egiteko lanen aitzen ja, beste aukera bat izango dugu datorren astean partidu poli bat izateko, arerio on baten aurka, gure formakuntza hortan aurrera poso bat egiteko, eta bueno, ia jokuz mantentzen deun, eta batez ere joku ona eta emaitza on bat lortzeko modun izaten gean.